Hemen txekade, gaur ere, gure klase berri honetan. Nere eskuinaldean, Itoitz. eta ezkerraldean, Ilargi. zurekin hasiko naiz, Itoitz, bai? Lehenengo galdera. Zertarako balio du komun ondoko zepilloak? Hiru aukera, parra egiten dute, nire bilagunak oso nire. A. Hortzak garbitzeko. B. Komuneko derrapeak garbitzeko. Eta C. Kaka egiten gaudenean euliak usatzeko. B. Komuneko derapea garbitzeko. B. Komuneko derrapeak garbitzeko. Erabiltzen alduzu? Bai. Bai. Hala izango te da orduan? Bai! Derrapeak garbitzeko, oso ongi. Ilargi, nola jarraitzen du kantak? Sorgina pirulina erratza gainean, ipurdia zikina, garbitu tita batian. B. Kapela buruan. C. Usain azkagarria. B. Kapela buruan. Sorgina pirulina erratza gainean, ipurdia zikina, kapela buruan esan du. Bai, alaxe da, oso ongi, Itoitz. Non sortu zen ensaladilla rusa? Gustatzen alzaizu? Ez. Ez aizu gustatzen, oso goxua da. Ni bai. Bai, claro. A. Rusian. B. Italian. C. Finlandian. Ensaladilla rusa. B. Italian. B. Italian. Ma tu ti marvento no piccolo bene, ensaladilla. Ez! Rusian! Ensaladilla rusa, Rusian. Horrek pasakan. Sentidak, Zuhaitz batetik 10 sagar hartzen ditut. Nik bilaten ditut. Eta beste 4 nire 2 lagunei ematen dizkiet. Zenbat geratzen zaizkit? Entzune, 3 aukerak. A. 5. B. 2 geratzen dira. C. 4 geratzen dira. C. 4. Tita batean pentsatuta. Halaxe da, bai, oso ongi, C. 4. Zein da Euskal Herriko ibai famatuena? A. Nerbioi ibaia. B. Urumea ibaia. C. Ibai Llanos. C. Ibai Llanos. C. Ibai Llanos. Bai, oso ongi, horrek batzakan eta oso ongi. Nola izendu Homer Simpsonen semeak? Los Simpson, ikusten atzen hon, oso ongi. Semeak nola izendu? 3 aukera. A. Peio Simpson. B. Bart Simpson. Ta C. Jennifer Mary Simpson. C. Jennifer Mary. Oi. Zuk ustezu Jennifer Mary dela Homer Simpsonen semea. Hala izango ote da. Ez! Bart Simpson! Bukatu da, se acabó. Horrek zer esan nahi du? Begira. Domina, jarri zuen domina. Jakintasunaren domina. Oso ongi egin duzuelako. Eta nola oso ongi egin duzuen, honek, jarri bai, nire itzait hori pasatzen. Honek merezi ditu 5 txalo.